Nire ustez, 2006 gitxiko arabera, hemen gure familiek orduen abizena jokia Urkiola, zabaldu juria lehenengo hola. Hola horren urteizerak, neuk bezaututa jekoaz, oin txorierrota da aurrien, kamino edan lekuen, antzaua urbidien urteizeri. Orduen, hola gizon eta zoaza, burdini ataten juria mendi bertan, da gero jogaza, hainbat atxeola hemen parajietan, reduzio dute bina minerala, da gero lantze bina holatan. Etxaki jauz egetik, nozbaiten, hori hola guk esaten zauna handapara zarra, moidu juria, hauze etxio da honen, justo kamino bestaldera. Da hori hola ondzio egin juria. Da ganea, etxio egin, holeen onduen. Hori, onzan martxan, 2007 dela gota ostea aprobora. Orduen hemen iten ziren holak danak eratu zuaza, zeia burdine labau altuetan da zizoa egiten, da honek etxokia zentro ekonomikoek. Da, orduen zazoien, zelan erek izan kaminue, bitoizatik Durangora, da lehen esan duan amoruen konsensinio hartu ben, hemen parazo zabizten, apurra gora bera, 2007 da, ez, 2008 dugu gehi arte, lehenengo gerra karlista arte edo tarte dela igual. Amazeien nebizezua gerra karlista, orduen, hor ja, galdu juria eta zizoaza, baserri giruen pizten. Bizibari susustio. Txaua, honeko induzen landak eta txauaza, dana mendiz jesua, paguek, egitzak jesua, egurri jesua, da, gero, 2009 da, uste joanik 15 edo 17, hor bitartien, Durangotik Bitoria, esaten zekon autobusuz Moreno, Zugaza familiek, ipin joa autobus. Da, ekonomizia ere lortu bizuria, gentia inbeste zoa moitzen, eta merkanizia beruten juriaz. Da, leleonko linea ez nie errekogiuteko ipin juria. Bai ez nie, Bitorian saltzeko. Da, orduen, azizoaza ja landak iten, ordura arte beharrik eta bezoa ziketzen kamaretan, da, azizoaza beharra ziketzen, landak iten, da, aldatu zoaza ganaderia, baina ez nera. Tartien, jokiaza etxe bakutsak ardi batzuk. Beharra baino gondizena, berrota marreiko ez da ezite zoaza. Ze iturri, diru iturri ze, gehiena lani izetu zoa, bilotza baino. Gaztai ebe, zelan behien itxe joreaza, zoa honino menperatzen gaztai egin solventek, da, holan bizi zen zoaza, da, 1985 ja, haititek hemendik lehen zerrie Felipe Arrese Beitia ospetzuen zerrie hau izagoa hemen, horren urbidia aprobetxau handapara ondizio egin joa, eta ben joa zerrie martxan. Baina, erreketa bat onzoa, erren jaka, da abandonotu onzoa. 2008 haititek akabo joa, justo garria marki hasi binen lau, etxie. Da etxe hortan injoa, barrue zerri izana, barriztu aprobat, da argin jarra egiteko sustaz, estazien txiki bat egin joa, hauzo danentzako, da errotie. Lehenengo errotie, zerien, amita minen. Aurro hemen etxegoa errotik. Da gero hortik, ja, gazak, 55 ja, nire familie joan da garabizten, da orduen topatzen gaitu. Zerien, amitarmin esatzen zeunak, txiek, oin, restaurante bazagunen denen arte, 10 etxe bizitza joaz. Da, 10 etxe bizitza hortan, lau, hementxe 200 metron barruen joaza, da zoaza, leurek, jarri ordu bilik. Da, bizoaza anaiak, da beste bizeko bai. Da, euren artien bigarren inguzuk. Horretik, oin honek etxe motzu honek egiten dauna,
Garaik ordu bi, zazoa baten urkiura izango zua, aurrago junazkero, baina betidanik, egon dozak, betidanik. Hor urtitatik zer, aurrik egon dozak. Beste bazterrezek, dozak, bentatxuri, lehenengo gomendik goizela jauzite dauna, egun ibazarrik edarrena. Gero beste bat atzin ikusten dune, esaten zaune etxe txiki. Gero beste bat izaten zau, araba doka, beste etxien, baina limite gondak. Osea, bat alde baten eta bestien. Betidanik esaten zau erreportuna. Ze, atzenen gu erreportu zoa, da bere egin erreportuna zoa. Txeretzat, da apelidue basaguren jegik. Tabernakuek, basaguren jegik, seguruti aurrera gunda abizien bateko ikizimozak, da lehen esan duan bentatxuri, eta gero goin tabernin aurrien, eta egun etxe bat jauzitxe, bentasarra esaten zauna. Da batzuk esaten jo bizkaien deunik zarrenetekue izango etedan ero, konstruzio oso berezitzeok, osea, gaur ez toka inbesti ikusten, baina zarreneteko izango jo. Da orduen, horrezik zoaza, 10 etxe osotze banak amaiterri.